ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Oker tabernaren aurrekaldean gaude, eta norbait daukagu hemen barruan zorion agurrak emateko prest. Jarraitu, etorri, poliki, erori gabe, kamara andereñoa. Eta bai, hemen daukagu, zure izena, zein ja zure izena? Jose, eta galdera da, biztanle guzti egiten ari garen galdera, zein je zuretzako tokirik, bermiko tokirik edarrena, politena, zein izango litzateke? Hombre, niretzako San Juan de Gazteluatxe da bat. Bermiko da, ez da San Juan de Gaztelu? Beti. Epa! Beti, Bermiotarra. Gero ba, Arrantzale museua, parte zarra. Parte zarra, eta? Da klaustru, San Franciscoko klaustru. Bai, Cristiano, oso polita da mitikoa. Bale, eta zorion agurrak. Ara, zorion agurrak norbaiteri eskaintzeko, seme alaberi, bilobi norbaiti? Nire mastiri, da nire famili guztiz nire semi alaberi, da nire famili zen global danari. Eta denari, eta munduari bai. Danari. Eta unibertsuari? Norei? Unibertsuari? Batzuri. Batzuri. Badakizue, estralurtarrak zareten guztiok, ere hemen Joseren partez, Oker tabernatik zorion agurrak. Eta bestian, guk euskaraz abestia jarriko diegu, baina batez ere, esan bezala bere emaztea, eta bere semearentzako, ez da? Seme alabak. Semeak. Seme alabentzako. Besterik, guazen ba, guk euskaraz abestiarekin. sakon eta ilun bat zen. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Guk euskaraz, zuk zergaitik ez. Guk euskaraz,
Eta hemen gaude ba, besterik gabe Ertzilla kalean, Arrantzale museoaren aurrekaldean. Eta norekin? Con quién? Con Emili. Aupa, Emili, egunon. Egunon. Bueno, galdera bat, lehendabizi galdera bat egin behar dizugu. Zure ustez, zein Bermeoko tokirik erakargarrina politena, ¿cuál es el sitio más bonito, más precioso de Bermeo, bajo tu punto de vista? Aparte de la atalaya de Bermeo, San Juan de Gaztelugatxe. Aparte, Punto de vista. desde tu punto de vista, aparte de la tala de Bermeo, ojo, ha dejado caer la tala de Bermeo, Gaztelugatxe también es de Bermeo. ya lo sé, sabemos. Sí. Vaya. Importante que, por cierto, encima están haciendo o rodando ya el Juego de Tronos, supongo, ¿no? Se han ido, ahora están en Sevilla. Ole, ole, Sevilla, a que ole, a que nos marcamos un paso a paso, ole. Bueno, kanpaina guzti, nos acaban de hacer la réplica. Sí. Bueno, eta bide batez, saio hau zorionagurrei buruz dijoales eta bideklipen buruz, nori zorionduko zenioke a quien le felicitarías? Venga, da. Pues ayer ha sido el de un amigo, a John. Y el día 4 de diciembre es el de mi hermana, ¿Cómo se llama? Pili. Pili, María del Pilar, alias Pili. tac, con nombre de pila, ¿no? Y todo. Sí, nombre de pila. Bueno, Pilirentzako eta Jonentzako zorion agurrak esnebeltzaren abestiarekin eta koloretako mundua abestia hain zuzen ere. Animo, Pili eta Jon. Ahí está, ánimo. ¡Aupa! Ole, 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 ole! Eskerrik asko, txokala. Eskerrik asko. En el pupitre dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color. Como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy que juego a ser el niño que era ayer. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy que juego a ser el niño que era ayer. Ondarretan idatzitako besaerak Dios batekin inguratuta. Komunetako batetan utzitako maitasunezko mezuak gogoratzean. Ikusten zaitu berriro, laztantzen zaitu kastiro, atzeko mama izango baniz bezala. Ikusten zaitu berriro, laztantzen zaitu kastiro, gaur ezkin dagoa izango baniz bezala. Eta alabada esaidazu, zikiaren laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Eta alabada esaidazu, zikiaren laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Metako kolasak eta denbora pasak, memorian ziztelkatutako izenak. Ez gara berriro izango izan ginenak, izarretan galdutako maite minenak. Ez zu, ez ni, ez gaude iraganean galdurik. Ez zu, ez ni, ez dugu alferik galdutako unerik. Dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. El recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Eta alabada esaidazu, zikiaren laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Eta alabada esaidazu, zikiaren laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Ez zu, ez ni, ez gaude iraganean galdurik. Ez zu, ez ni, ez dugu alferik galdutako unerik. Criamos al río y a la puerta. Mira, toma que toma, que toma, que toma, chiquillo, chiquillo, Y dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Y dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. La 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 la. chiquillo. La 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 la
Ai... Tranquilo. No es furor, no. ¿O sí? ¿O es furor? A ver. Ay, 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 ay. Canta y no llores, Porque cantando, se alegra cielito mío. los corazones. Corazón, güey. Efectivamente, arratsaldeon, egunon, gabon, guzun guztie. Zuri izena, zelan deitzen zara? Manu Contreras. Jesus, Manu Contreras. Baina, ez zara izango ba, aurkezlea beste saio batekoa, no serás presentador de otro canal, ¿no? No. No, por lo Contreras decía, bueno, da igual. Eso es cacao mental mío. El tema es, gauzatxoa da, Bermioko zein toki izango litzateke zuretzako zoragarriena, politena, edarrena. ¿Cuál es el sitio más, bajo tu punto de vista? Para mí el casco viejo, lo más bonito el casco viejo. Alde Zaharra. ¿Por qué? O sea, Porque es donde se supone que es el sitio de los marineros y lo más bonito, el casco antiguo, como quien dice, es el casco antiguo y es lo más bonito que hay en el pueblo. Bueno, Kontresarentzako uste dugu Alde Zaharra izango litzatekeela kasu honetan, edarrena politena arrantzaleak eta han ibiltzen direlako normalian ohituralez. Eta hirugarren galdera eta garrantzitsuena, norbait zoriontzeko, maitasun agurrak bidaltzeko, alguien para felicitarle, para decirle te quiero, amachu, tal, alguna? A mi hermana Isabel Contreras y a mi hermana Conchi Contreras. Vale, hermana Isabel Contreras, Conchi Contreras, con la canción de Oiuen Loreak de Ken Zazpi. Vamos pues, a continuación, para tu hermana Isabel y Conchi, Oiuen Loreak. Ken Zazpi. Basalore gorriak oiu, gerra urrun batetik oiu zatoz, zuertzetik oiu. Desertu koloreak oiu, bere azken atxetik oiu zatoz, munduari oiu. Zutan daude loreak egin oiu, zutan daude loreak egin oiu. Egun sentiko lore zauritu, zure eskuak nork erreditu, zure oiuak nork ito ditu, zutan daude loreak egin oiu. Begi urrun puztuek oiu, eztarriak urratuz oiu zatoz, urrertzetik oiu.
Berrio zar auzoan ari gara, bai, Bermioko kaletan zehar Berrio zar auzoa, Bermioko arrantzaleen museon aurrekaldean daukagun, tokitxo zoragarri honetan ari gara, eta beste biztanle batzuk ere badira, badaude. Eta zelako sorte kristona daukate, segaitik gauta egun hemen daudelako anklauta, eta kriston irudiak, betuzako paisajeak ikusten dituzten gau eta egun. Bueno, galderak egin behar ditugu, Zure izena zein je? Bueno, Aitor, eta zein da zuretzako Bermioko tokirik politena, ere kargarriena? Claro, hauek ere, beraiek dauden tokia, museoa, arrantzale museoa tokirik politena dela. Claro, egia esan behar baldin badizuet ere, hemen dauden irudiak, paisajeak, kristonak dira. Eta nori bidaliko zenioke Zorion agurra? Bueno, claro, hauek ere etxerako egiten dute. Bermiotarrei, bertoko Bermioko hirian daudenei Zorion agurrak bidaltzen dizkiote. Guazen urrengo bideokliparei hasiera ematera.
baina zer modu zaudete? Ederto. Hartu eta zeu bai ez da. Bai, ondo. Bueno, zeure izina, zein zeure izina? Iñaki. Iñaki eta? Juan Ramon. Juan Ramon. Bueno, da, gaur Bermiko kaletan zehar gaude Oizmendi telebistarekin galdeketak edo galderatzuk batzuk egiten jentieri da zorion agurrek eskaintzen. Zure ustez zein je Bermioko edo eta Urdaibaiko, ez da kozetan Bermiotarra bakarrik izan nire. Bermioko edo Urdaibaiko lekurik tokiri politxena. Niretzago talie. Talie. Bai, talie da total politzen. Bueno. Da gaur egun nire, bertan dago imprimite, oza, pintzeta, Bermioko historia total ona. Baien nien historia. Baien eduen historia. Baien eduen historia eta lan. Eta zuretzako Iñaki? Nitzako absolik edarana Bermeon dago nau portue. Portue. Oine galdute dago asko bai, lehen portue ondonda. Handik aurrera edo Lamerie? Dana, Porto Sarra eta bartzi, komandia. Bueno, eta jak hemen gauzen, apurrutxu aprobetzen gogut tiroie, eta norbait zoriondu nahi izan ezkero, norbaiteri maitasun agurrak emon, edo loriek eskaini, edo zorionak emon, norbait badeko zu laizter zorionak engodenik, edo zemela bari, majoa dilako, guzune? Bueno, laster bai, hile nogu izen nire Enrik etzen dago, nire mateak urtie, da emetik uzangoreki zoriondu, anamari, zorionak eta urte askotan. Vale, David Mosu, zure zen arranen parte. Bai, ai. Ahí estás. Eta Iñaki norbait zoriondu nahi izan ezkero, herritarrak, zeure bilobek, familiarrak nahi duzuna? Bueno, herritarrak danak guztiak, herritarrak danak. Eta baten bat espezial? Espezial danak, nitzako danak herritarrak ona lagununak. Bueno Iñaki eta? Juan Ramon eta? Iñaki, efectivamente, ez dut ez nahaztu, txiki, bueno, nire izena Saibor edo, Xabi edo, nahi dozen bezala. Ez zetuten dagoela. Konturola. Aurten edo zera honek. Urrikozken ez delenekoa? Igez be bai. Igez be, igez darinakoan bigarna beti, lehengu, biarri zen dat. Errezki, zana bertan zabizena beti. Bai, holan izeten da, holan, hilbide da, holan enbigu, urte askotarako Iñaki. Barkatu, Juan Ramon da Iñaki, efectivamente. Bueno, eskerrik asko. Somos indios de todos los países en Estados Unidos. El tambor representa el ritmo del corazón. Y cuando todos están juntos, tocando el mismo ritmo, todos en el círculo. El mundo es el círculo. Salvo ikusi arte, ez dukendu